Etxeparen. Ginen. Katxa ikasdut, beraz, ese baso pasatzen gero fisika eta kimika ikasi dut Angeloko Unibertsitatean. Eta bai, jojo eta gimnazte gogoa eman zidatea horretan segitzea. Eta gero Tolosako Unibertsitatean ozeanografia master batean sartu nahi. Han itxasoaren dinamika landu dut eta bere lotura kontinentearekin eta atmosferarekin. Eta Perun 3 hilabeteko ikastaro bat egin dut, eta espainola ikasi ere bai. Eta gaur egun Bordaleko Unibertsitatean nire doktoritza egiten dut, beraz oxigenoaren dinamika lantzen dut estuarioetan. Gaur Tasmanian naiz, Australian, eta itxaso ikerketa zentro batean. Hemen egongo naiz 3 hilabetez lan egiteko. Eta nire bai Etxepare lizeotik pasamen. Egunon, Txominero segi deitzen naiz, 23 urte ditut eta Azpanen bizi naiz. Etxepare lizeotik pasa nintzen duela urte batzu eta zientifiko saila hautatu nuen eta biologia saila hartu nuen, pantxorekin. Eta beti horretuko niz bere historiotipietaz bere gaiaren esplikatzeko biziki interesgarria zen. Egunon, Joana niz eta ene ikasketak egin ditut Bernat Etxepare lizeoan, ele sailean. Urte horietatik oroitzapen biziki goxoak atxiki ditut, bereziki gure muntxo tipi hortan, biziki giro goxoan pasatzen ziren kurtsoak, helen talde tipi bat ginen, gehienez neskaz osatua, eta hola oroitzapen bat azpimarratzeko, gogoan ditut ostiral atxaldetan osu egiten ginituen atxaskariak filosofiako klase ondaretan. Ondotik zuzenbide ikasketak hasi ditut Baionan eta segitu ditut gero Salamankan eta Pauen doktorautza batekin bukatzeko. Eta gaur egun zuzenbideko erakaslean niz Guyanako Unibertsitatean. Simon deitzen naiz, ari naiz zaldi formakuntza bat egiten, nire ofiziorako aktore bai naiz. Ikusten duzuen bezala hor da, justu nire gilean, zalditxoa. Egin ditut ikasketak lizeoan, Seaskako lizeoan, Etxepare lizeoan, eta ele sailean egin ditut estudioak, gero han hasi nintzen antzerki egiten. Eta gustoa hartu, joan naiz fakultatera, han antzerki ikasketak egin, lau urtez, gero beste formakuntza initz egin ditut, antzerkirako, kamioi gidari eta bar, hor zaldia ikasten ari naizen bezala. Eta musika, dantza, eta bar, eta orai aktore naiz ofizioaz. Aktore, taula zuzendari, kamioi gidari, zaldi egile, musikari, gauza initz. Eta hori da, beraz, lizeoan ez benintzen hasi antzerki egiten, ditzen sekulan antzerkilari izango. Gu ere, Etxeparen ginen. Egunon, Amaia Bidar deitzen niz eta Etxepare lizeoan nintzen duela orain 8 urte. Eta egia horretzapen biziki honak atxiki dituztela lizeotik, bai lizeotajen festibala, bai urte bukaerako ikusgarri mundiala, urte guzietakoak elkartzen ginen ikusgarri baten muntatzeko elgarrekin,